Aieto Arimendi ikastoletako ikateetara. Pasatu, mizet, pasatu. Horen, erakutziko dizuedana, Arimendik bere ikastoletara ekarri dituen teknologia berri. Lehenengo eta behin, Arben digitala erakutziko dizuet. Atzamarrez manejatu daiteke. Internetera sartzea nahi badugu, ikono honi sakatu eta internetera sartuko da. Eta zerbait idatzi nahi baduzu, botoi honi sakatu eta nahi duzuna idatzi. Arimendi ikastolak ordenagailu berriak jarri ditu ikasleak lan egiteko. Horrela, ikasleen errendimendua hobetzeko. Bona gur, espero gustatu izana, eta gero arte.